Bueno, hasteko esan beharko genukela, hemengo Euskal Herriko eskuma eta Espainiako eskuma batzea ezaigula horren adierazgarria iruditzen eta horren sorpresan ez dugula hartu, izan ere aurrekontu hauek eskumako alderdi bakar batek onartu alzituelako. Argi dago, PNVk aukeratu duen aliatua Europako alderdirik ultrenetako bat dela, argi dago murrizketak egiteko orduan inongo lotzarik gabe egiten dituen alderdi bat aukeratu duela Kide eta Bidelagun, eta bueno, saltzen digute azken finean eskuak lotuta izan dituztela, ez dagoela beste aurrekontu batzuk egiteko modurik, baina bueno, alternatiba badago, egon badago, dirua egon badago, kontua da borondate politikoa izan behar dela gauza batzuetan gastatu beharrean, benetan behar sozialei aurre egiteko inbertitu behar dela. Bai, izan ere, aurrekontu hauek kromotrukaketa bat besterik ez dira izan, erantzunkizun politikorik gabeko erabakiak izan dira, Jose Luis Bilbao jaunak aldun nagusiak eta Bizkaiko PNVk nahiago izan du fitxa trukaketa batera jolastu eta Gasteizko despatzuetan eman den eta hartu den erabaki bat izan da. Betiko gezurrarekin jarraitzen dute, esaten dute uneko 58 inguru inbertitzen dutela gizartekintzan eta hori ez da egia, betiko trampa egiten dute, uneko 18 besterik ez dute inbertitzen, gizarteratzeko laguntzetan murrizketak egongo dira, garapen lankidetzarako murrizketak egongo dira, berdintasun planetarako murrizketak egongo dira udaletxetan, RGIa lortzeko eta eskuratzeko baldintzak gogortzen dira, aurrekontu hauek murrizketa pila bat dituzte gizartekintza sailan bai, eta hori da batik bat onartezinena dena. Hau izango da egunotan EH Bildutik Bizkaiko kaletan zehar banatuko dugun esku horria. Esku horri honetan adierazina izan duguna izan da aurrekontuen inguruko partiden desglose bat. Hau da, sail bakoitzerako zenbateko diru laguntzak eta diru partidak jasoko diren, eta batik bat murrizketak ezagutzeko egin dugu. Hau da, partida bakoitzari zer kenduko zaion.